eta huria kondenatuz plazara makurtzen naiz, estatuko banderarik grisetan kerrenak azitoz zuritzera, zerurik ez dago. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Bakarrik egoteko mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Kalerik kale bakarrik, plazak eta kaleak utxik, gelditzeko esan beharretzaio, handereren bati, eta norberarekin bizi dadila eskatu behartzaio, zeure buruarekin bestela mintzatuko zara mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Horregatik batzutan gaueko mozkortia, berriketan hasi ohi da proiektuak adierazten, kalerik kale ibilkia zer etxea jadanik, andere horrenean legoketa mereziko luke mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko
iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilunak Arratsaldeon, mesedez, eseri bakoitza zuen lekuan, gogoratu hemen erdian kongresistak eta bi aldeetan gonbidatuak. Bale? Venga, goazen eseritzea, hasi egin behar dugu eta. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu.
Arratzaldeon denoi, eseri mesedez, eta bazkaldu ondoren kongresuari jarraipena emango diogu eta. Eseri mesedez, asteragoaz. Une berezia dugu orain, Eider Azkunaga Elako nazioarteko harremanetako kideak Palestinako laguna aurkeztuko du. Aurrera, Eider! Lagunok, ohore bat da gurekin izatea Palestinar herriaren ahotsa hurbilduko digun gonbidatu bat. Gure artean Yasser Arafat Karaen dugu PGFTU sindikatuko kidea. Palestinako Federazio Sindikalak egoera oso zailan egon arren jarraitzen du langile klasea antolatzen. Okupazioak, indarkeriak eta autodeterminazio eskubidearen ukazioak markatutako testuinguru batean, lan sindikala erresistentziaren eta itxaropenaren adierazle da. Palestinarrek giza eskubideen urraketa sistematikoak jasan dituzte hamarkadatan. 2023ko urritik Palestinan inpunitatearen basakeria nagusitu da. Batzuek sarraskia beste hitz batzuen atzean eskutatu nahi dute. Guk, ordea, argi daukagu. Gertatzen ari dena genozidio bat da. Eta gelditu arte, genozidioa eta gobernuen konplizitate eta pasibitatea salatzen jarraituko dugu. Elak, Europako Sindikatuen Konfederazioan bere posizioa koherentziaz defendatu du. Eta mobilizazioen bidez, elkartasuna adierazi eta salaketa egin dugu. Gogoan baititugu, milaka hildakoak, senide eta lagunak galdu dituztenak, bizitza osorako zauritu eta markatuak izan direnak, atxilotuak, beren bizibideak eta etxeak galdu dituztenak, hau da, krudelkeria sionista pairatzen ari diren guztiak. Historiak erakutsi digu... Gure ahotsa dugu berriro, Palestinarekin eta Palestinarrekin elkartasuna adierazteko eta Israelgo estatuaren politika genozida irmoki salatzeko. Elak berriz ere boikota exigitzen dio. Israelekin harreman guztiak eten egin behar dira. Harreman instituzionalak, militarrak, komertzialak edo ekonomikoak. Israel nazioarteko zuzenbidea bete arte. Palestina eta Palestinarrekin gaude. ماندي مكان وما عنديش زمان وما عنديش بلاد من ايديا نصنع نار ومن قلبي البلاد نجرح لك مولود في فلسطين مولود في فلسطين ما عندي مكان ما عنديش زمان وما عنديش بلاد. Historiak erakutsi digu, aldaketa handiak lortzeko ezinbestekoa dela herriak antolatzea eta presioa egitea. Gaur, inoiz baino gehiago, okupaziopean dauden herrien alde mobilizatu behar dugu. Kongresu hau, aukera bat da helarentzat, beren askatasunaren alde borrokatzen duten herriekin gure elkartasuna berresteko. Honen adibide, gurekin ditugu Saharako lagunak ere. Gaur, hemen argi esaten dugu, haien borroka, gure borroka ere bada. Besterik gabe, ongi etorria eman diezaiogun Yasserri. Marhaban, Yasser.
بداية أشكركم على هذا الحب الذي يملأ قلب فلسطين جميعها. أشكركم جميعا. حضرة الأمين العام الأخ ميتيل لاكونتا، الأمين العام لإيلا، الإخوة والأخوات أعضاء المؤتمر، الحضور الكريم، أتشرف اليوم بأن أقف بينكم قادماً من فلسطين، حاملاً في قلبي الأمل والألم لشعبنا، متحدثاً باسم أطفالها ونسائها وشبابها وشيوخها وعمالنا الذين يكافحون يومياً تحت وطأة الاحتلال والإبادة. أتوجه إليكم بتحية ملؤها التقدير والعرفان لدعمكم المتواصل لقضيتنا العادلة. قضية فلسطين التي ليست قضية شعبنا فحسب، بل هي قضية كل أحرار العالم، كل أحرار العالم. قادم إليكم من فلسطين، ولا يزال شلال الدم هناك، والتطهير العرقي والإبادة الجماعية تستخدم ضد أهلنا وشعبنا في قطاع غزة وفي الضفة الغربية، وخاصة في مخيم جنين ونور شمس وطول كرم وبلاطة والفارعة، وفي كل أرض وفي كل شبر من أرض فلسطين، بما فيها القدس التي تتعرض لأكبر هجمة استيطانية منذ الاحتلال، من هدم المنازل والاستيلاء على منازل فلسطينية لصالح أولئك المستعمرين المستوطنين. فقد بلغ عدد الشهداء 53,000 شهيد في غزة، 18,000 طفل شهيد في قطاع غزة منهم، و12,400 امرأة شهيدة في قطاع غزة، 3,535 مسن شهيد في قطاع غزة، 402 شهداء الطواقم الطبية في قطاع غزة، 200 شهداء من الكوادر الصحية، 800 شهيد من الكوادر التعليمية، 113 شهيد من الدفاع المدني، 302 شهيد من موظفي الأونروا، 11,200 غير معروف أماكن تواجدهم مفقودين، 4,700 مفقودين من أطفال ونساء، 964 شهيد بالضفة الغربية، 194 شهيد بالضفة الغربية طفل. هذه الإحصائيات في مدة زمنية متواصلة منذ 17 شهراً، ولا زالت الحرب والإبادة مستمرة تحت أعين وصمت العالم خلال 17 شهراً الماضية أمام الصمت العالمي. منذ 7 أكتوبر عام 23 صادرت السلطات الإسرائيلية آلاف الدنومات من أراضي الضفة الغربية المحتلة وفقاً لهيئة مقاومة الجدار والاستيطان الفلسطينية. تم تنفيذ هذه المصادرات تحت مسميات مختلفة مثل أراضي دولة، محميات طبيعية، وأوامر عسكرية. كما أنشئت 60 بؤرة استيطانية، وصدرت 13 أمر عسكري لإنشاء مناطق عازلة حول المستوطنات. لم يتبقى إلا القليل من أراضي الضفة الغربية. خلال هذه الفترة لقد نفذ جيش الاحتلال والمستوطنين حوالي 16,663 اعتداء استهدف أراضي وممتلكات الفلسطينيين، مما أدى إلى تهجير 28 تجمعاً بدوياً يضم 292 عائلة. كما تم اقتلاع وتدمير أكثر من 14,280 شجرة، معظمها من أشجار الزيتون، وهذا عدا عن شق الطرق الاستيطانية لعمل بؤر استيطانية جديدة.
تظهر هذه الإجراءات تصعيدا كبيرا في وتيرة الاستيطان ومصادرة الأراضي، مما أنهى فرص إقامة الدولة الفلسطينية المستقلة ويقوض الجهود نحو تحقيق السلام في المنطقة. الآن مع واقع العمال في فلسطين، واقع عمالنا في فلسطين بعد 7 أكتوبر 507,000 عاطل عن العمل من أصل 1,400,000. فتعرض العمال للاعتداءات والملاحقات المستمرة من قبل جيش الاحتلال الإسرائيلي بالضفة وغزة، بالإضافة إلى حجم البطالة الكبير. فقد كانت الخسائر طيلة 17 شهرا حوالي 400 مليون يورو شهريا، أي ما يقارب أو يزيد عن 7 مليار يورو، حيث بات العمال بدون دخل ولا عمل. إضافة لذلك تعرض عمالنا لإجراءات الاحتلال الفاشي القمعية الكبيرة من اعتقال، حيث اعتقل 11,000 عامل واستشهد منهم 33 عامل خلال ملاحقتهم والاعتداء عليهم أثناء اعتقالهم، إضافة لأكثر من 900 بوابة حديدية وحاجز إلكتروني تم وضعها لعرقلة حركة مرور العمال والموظفين عند مداخل القرى والمدن الفلسطينية لفصلها عن بعضها البعض. ولا تزال الحرب ضد الحياة الاقتصادية في فلسطين مستمرة، فقد تفاقمت اعتداءات وأعمال الاعتداء على المزارعين بشكل كبير، وهو ما تسبب في منع جني آلاف الدنومات من أشجار الزيتون الفلسطيني، سواء كانت خلف الجدار أو بالمناطق القريبة من الجدار أو القريبين من البؤر الاستيطانية والشوارع الالتفافية. 150,000 دنم تشكل تقريبا ما فوق 11 إلى 12% من مجمل أراضي أو شجر الزيتون في فلسطين، هذا في الضفة الغربية. وطبعا نمتلك سجلات مصورة لعمليات المنع والاعتداءات على المزارعين. أما في قطاع غزة وبعد 7 أكتوبر من سنة 23 فقد تم تدمير ما يزيد عن 70% من مجمل أشجار الزيتون، أي تقريبا القضاء على المنتوج الزراعي الفلسطيني أساسا بالكامل، وتداعيات ذلك على الحياة الاقتصادية والاجتماعية دون نسيان مصير عمال الزراعة. إخوتي أخواتي، ممكن أنكم تسألون لماذا يعمل الفلسطينيون في سوق العمل الإسرائيلي؟ والجواب هو أن الحكومات المتعاقبة الإسرائيلية لديها سياسة واحدة وواضحة، وهي تشغيل ما نسبة 25% من الأيدي العاملة الفلسطينية بإسرائيل من أجل السيطرة على الاقتصاد الوطني الفلسطيني. وكان اتفاق أوسلو هو الملاذ والأمل للشعب الفلسطيني من أجل نيل حريته والانعتاق من الاحتلال الإسرائيلي، ولكن للأسف اتفاق أوسلو دمره اليمين الإسرائيلي المتطرف، وزاد من الأيدي العاملة للعمل في إسرائيل، وزاد الاستثمار في الاستيطان بشكل كبير جدا. إخوتي أخواتي، لقد علمنا أن بعض الأموال للعمال في العالم من خلال الضمان الاجتماعي وغير ذلك تستخدم أرباحها ويتم استثمارها في المستوطنات الإسرائيلية والاحتلال الإسرائيلي، وهناك العديد من الدول تساهم في الاستثمار بالمستوطنات والاحتلال الفاشي. ومن هنا أطلب من مؤتمركم بالمقاطعة الشاملة لكل الاستثمارات في المستوطنات والاحتلال وسحب كافة الأموال والاستثمارات. فقد عمالنا الأمل بكل شيء نتيجة عدم تسديد رواتبهم ومستحقاتهم، ونتيجة عدم السماح لهم بالعودة إلى أماكن عملهم. ومع زيارة الاتحادات الدولية إلى فلسطين
لقد كانوا شهودا وشهادا على ما يحدث. المنظمات الدولية والاتحادات الدولية مثل الGTUC والGTF، هناك المزيد منهم، الGUF، الكثير من هذه المنظمات شاركونا في المؤتمر الأخير في الكونغرس واطلعوا على ما يحدث على أرض الواقع مباشرة. الذين رأوا حقيقة واقع العمال المرير على أرض الواقع وقدموا شكوى في منظمة العمل الدولية، ويتم قبولها على أساس المادة 24 من دستور المنظمة واتفاقية 95 لاسترداد كافة حقوق العمال وتعويضهم عن فترة تعطلهم، وسنتابع ذلك معكم جميعا. إخوتي أخواتي، إننا نطالبكم بوقفة واحدة من أجل التصويت لصالح فلسطين كعضو في منظمة العمل الدولية 5 من حزيران القادم ضمن مؤتمر العمل الدولي. إنني أتوجه لمؤتمركم هذا ولحكومات أوروبا، الحكومات التي تقود هذه الدول، وأنتم الشعوب التي نحب، الشعوب التي تقف إلى جانبنا في كل مرة وفي كل موقف يمر به شعبنا. شكرا لكم. نرجو إرسال دعم فوري وطارئ للعمال الفلسطينيين الذين لم يتلقوا رواتبهم منذ 17 شهرا. إخوتي أخواتي، لا يزال الاحتلال الإسرائيلي مستمر في جرائمه بالإبادة الجماعية والتطهير العرقي. إخوتي أخواتي، على مدار عامين منعت حكومة الاحتلال الإسرائيلي لجنة تقصي الحقائق بمنظمة العمل الدولية من زيارة فلسطين، فنطالب بإدانة قرار حكومة الاحتلال عدم السماح لبعثة تقصي الحقائق بمنظمة العمل الدولية القدوم إلى فلسطين، علما أننا رضينا بمقابلتهم في الأردن. إخوتي أخواتي، ختاما، لا عدالة اجتماعية ولا عمل لائق تحت الاحتلال. سنبقى في أرضنا ولن يثنينا عن ذلك تهجير ولا إبادة، فنحن شعب يعرف أن الحرية تؤخذ ولا تعطى.
شكرا لكم شعبا وحكومة. شكرا لكم في إلا. شكرا على وقفتكم مع الحق، وشكرا من القيادة الفلسطينية وعلى رأسها الرئيس محمود عباس أبو مازن باعترافكم بدولة فلسطين. فلسطين ستبقى والاحتلال سيزول. الأمين العام شاهر سعد، الاتحاد العام لنقابات عمال فلسطين. شكرا. Zuekin gaude eta gure elkartasuna bihotz-bihotzez Yasser Arafat Karim. Urteak dira ere, ELAK Saharako sindikatuarekin eta bertako lagunekin elkartasun harreman istua duela. Kooperazio proiektua dugu eta aldugunean kanpamenduak bisitatzera joaten gara. Pasaden apirilean egin genuen bezala, UGT Sarioko kongresuan parte hartzeko. Gaur, Saharako lagunak dira guregana etorri direnak. Mohamed Bal Souret Amadaf eta Fatma Brahim Salem Yadri ditugu gurekin. Eta Mohamed Balek hitza hartuko du. Aurrera, Mohamed. Kaixo, Rachalleón, Gustioy. Hola, buenas tardes a todos. Quisiera en primer lugar, en nombre de mi compañero y hermano, el secretario general de la Unión General de Trabajadores de Saya El Hamra y Río de Oro, UGT Sario en la ampliación, Nafey Ahmed Mohamed, recién elegido en el mes de abril, expresar nuestro más sincero agradecimiento al 16º Congreso del Sindicato ELA, con toda la importancia y la herencia histórica que representa por habernos invitado a participar en su 16º Congreso. Les deseamos todo el éxito y los mejores augurios. Hoy me dirijo a ustedes no solo como representante de Ojasario, sino con la voz de un pueblo que lleva más de 50 años resistiendo con dignidad y firmeza al colonialismo y al expansionismo, al exilio y a las injusticias. Nuestra voz es tan necesaria como la de cualquier trabajador que lucha por la justicia. Hoy queremos expresar nuestro más profundo agradecimiento a los sindicatos hermanos y especialmente a esta organización que celebra su 16º Congreso por no permitir que la causa del Sáhara Occidental y del pueblo saharaui sea olvidada. Su solidaridad es el oxígeno de nuestra resistencia. Cada resolución, cada movilización, cada gesto de apoyo internacional nos recuerda que no estamos solos en esta lucha. Compañeras y compañeros, hoy más que nunca los necesitamos para presionar
a los gobiernos y denunciar el saqueo sistemático, incesante y salvaje de los recursos naturales del pueblo saharaui y exigir el cumplimiento del derecho internacional y las resoluciones de las Naciones Unidas para la celebración de un referéndum de autodeterminación para el pueblo saharaui. No pedimos caridad, exigimos justicia, no queremos que se nos vea como víctimas, sino como un pueblo que a pesar de todo construye su futuro con escuelas en los campamentos, mujeres al frente de la resistencia y jóvenes que transforman el dolor en lucha. Por eso les invitamos a caminar con nosotros en este largo camino de la libertad y de la lucha obrera, que no es un camino de rosas y que se ha conseguido a través de mucho sacrificio y lucha constante. El líder sindical Nelson Mandela decía: siempre parece imposible hasta que se logra. El Sáhara será libre cuando la comunidad internacional actúe y cuando los sindicatos del mundo alcen su voz como lo estamos haciendo aquí hoy. Nuestra unión seguirá firme junto a los sindicatos que defienden la dignidad humana y el trabajo digno. Nuestra causa es la causa de toda persona que cree en la libertad y la justicia. Gracias nuevamente por vuestra amable invitación, por vuestro compromiso constante e incondicional, por nuestra participación activa en la creación del Foro Sindical de Solidaridad con la lucha del pueblo saharaui y también en el 10º Congreso de la ONG Cesario en Dakhla, los campamentos de refugiados, la delegación de ELA que estuvo presente en el Congreso. Reconocer con gratitud el acompañamiento de todos los miembros de nuestra honorable organización y hasta la victoria, compañeros y compañeras. Viva el Sáhara libre, Gora Euskadi y viva la lucha obrera. Muchas gracias, Eskerrik asko. Mil esker Mohamed Bal eta jarraian batzorderagilearen txostenari buruz erakunde desberdinek duten azalpenekin jarraituko dugu. Ondoren Mitxel Lakuntzak erantzungo die eta bozketa egingo dugu. Gurekin dugu Gizalan Federazioaren hitza aurkezteko Igor Eizagirre, Federazioko idazkari nagusia. Aurrera, Igor! Orain kudeaketa txostenari buruz hitz egitea. Uste dut, ezin dugula beste aldera begiratu. Palestinan eta Saharan gertatzen ari denarekin, elkartasuna bakarrik ez, egoera horren aurrean borrokatu inbar dugu. Eta erantzunkizun bat badaukagu herri honetako sindikatua, lehendabiziko sindikatua bezala.
Bueno, eta besarkada handi bat hemen gauden guztiontzako eta bereziki gizalan osatzen dugun familiarentzako. Biba zuek. Bueno. Azken 4 urte hauek konplexuak izan dira, baina gu ez gara eskutatu. Gizalaneko kideok ez dugu bestaldera begiratu. No nos hemos puesto de perfil. Eta hori ezinezko izango zen, zuen guztion ekarpenik, lanik eta pasiorik gabe. Mila esker benetan beste aldera ez begiratzeagatik. Agurrarekin jarraitzeko, azken denboran erretiro hartu duzuen militanteoi, bihotz-bihotzez, eskerrak eman nahi dizkizuet egindako ekarpenagatik. Ondare bikaina utzi diguezue. Orain, ez astu gutaz eta militaten jarraitu. Goazen ba, kudaketa txostenaren erantzunarekin. Orain dela 4 urte hemen bertan, osasun larrialdian geunden. Orduan adierazten genuen, pandemia oso agerian uzten ari zen errealitate bat. Azken hamarkadetan, zerbitzu publikoetan egindako murrizketek zeinen ondorio larriak zekartzaten langile klase eta herritarrontzat. Politika neoliberal horiek behingoz alboratu eta zerbitzu publikoak indartzeko garaia zala oiaukatzen genuen. Zoritxarrez, oso ondo planifikatutako eta diseinatutako estrategiakin politika neoliberalek aurrera jarraitzen dute. Gaur egun gainera, orain urte batzuk ezinezkotzat joko genuken batzuen kolaborazio edo konibentziarekin. Baina hau honela izanik, borrokatzen jarraitu dugu. Gure instituzioek agerikoak ziren arazoak ukatzeko alegin egin duten arren, gure grebeik zerbitzu publikoak agenda politikoan kokatzea lortu dute. Privatizatutako esparrutan ere, borrokak ez du etenik izan, eta ez du izango publifikazioa lortu arte. Bide horretan, konfederazioa bide lagun izan dugu. Gure agintarien politikak kritikatuz eta aldaketak bultzatuz. Sufritzen dugun etengabeko zentralizazio eta autogobernuari igadura azaleratuz. Eta hemen erabakitzea aldarrikatuz. Baita ezkerraren oposiziorako ahulesia zein programa alternatiboa eraikitzeko borondate eza salatuz. Ezkerraren epeltasun horrek eskuin muturra indartzen eta likatzen duten bezala, aurrera eramaten ditugun grebak eskuin muturrerako dike dira. Fascismoaren kontrako antidotorik onena gure grebak dira. Gorka Urbizuk, teoria bat abestian esaten duen bezala, gauzak ez dira horrela. Gauzak horrelaxe daude eta ez da gauza bera nire adizkide. Hildo honetan, gure ez, aipamen berezia merezi dute sindikatuak azaroaren 28ko greba feministarekin bat egiteko erabakia edota EAeko osasun itunean eta hezkuntza legearen ingurun hartutakoak ere. Greba feministari dagokionez, federaziotik urteak daramatzagu zaintza sistema publikoa eta kalitatezkoa borrokatzen. Argia izan da elaren lidergoa zaintza esparruko gatazketan. Honekin, koherentzian, bat egin genuen greba feministarekin. Orain, zaintza sistema publikoa, doakoa eta kalitatezkoa aldarrikatzetik, hau errealitate bihurtzeko bidea egin behar dugu. Bai, ala bai. Osasun itunari dagokionez, parte hartzeko erabaki hartu duten eragilek, elak ez bezala, errealitatearekin bat ez datorren fizio bat elikatzeko autua egin dute. Itunaren helburu nagusia, herritarrek baretzea eta kaleko polarizazioa etetea da. Bestalde,
hezkuntza legearen onarpen prozesuak ontzat eman du egungo eredua, dituen gabeziak betikotzea zein hezkuntza Madrilen eskustea. Prozesua legitimatu duten alderdi guztiek gure hezkuntza sistema publiko, propio eta euskalduna garatzeko bidea egiteari uko egin diote. Bestetik, federazio, konfederazio, arlo desberdinetan elkarranean egindakoa azpimarratu nahi dugu. Zerbitzu publikoen ikadurak dituen ondorioak azaleratzeko, txosten eta azterketak ondo lantzea eta ondorio horiek irautzeko aliatuak bilatzea ezinbestekoa dugu. Bide horretan, azterketa bulegoarekin eta fundazioarekin elkarlana zein ekintza soziala indartzeak balio berezia du. Horrek ekarriko du langile publikoak ideologikoki elikatzea, mobilizazio sustatzea, eraginkortasuna indartzea eta herritarrek sinergiak eta txekimenduak lortzea. Zerbitzu juridikoekin, lan osasun arloarekin eta bidelagun fundazioarekin elkarlana ezinbestekoa da ere gure egunerokoan. Feminizatutako esparru ugari dituen federazio honetan, genero ikuspegia lehen lerrorak hartzeko tresnek garrantzi handia dute. Hastapenetan gauden arren, bide egokitik goazela uste dugu. Hala ere, badira hobetu beharrekoak. Bi aipatuko ditugu. Lehena, lan osasunari dagokio. Azken 4 urteetan, 256 langile hil dire lan istripuetan. Aurten 24, azken astean 4, egoera dramatikoa da. Arrisku psikosozialak eta bestelako osasun galerak ere asko hasi dire. Batez ere, sektore feminizatuetan. Egoerari aurre egiteko, gehiengo sindikalarekin protokolo bat kudatu genuen 22 arte. Labek ordea, urte horretan, Osalanen eta Nafarroako Osasuneko institutuan bere parte hartzea instituzionala berreskuratzea erabaki zuen. Honek ezinezko bihurtu zuen elkarrekin protokoleri eustea. Ordutik, zoritxarrez, gure kabuz ematen dugu erantzuna. Erabakuia zuzena izan arren, ematen dugun erantzuna ez da nahikoa. Lan hildo hau nahi eta nahi ez indartu beharra dugu. Bigarrena, estrategia komunikatiboarekin zerikusia du. Egungo gizarte mediatiko honetan, estrategia komunikatiboa indartsua izatea ezinbestekoa da. Gure federazioa oso mediatikoa izanik, arreta berezia eskatzen duen alderdia da. Baliabideak mugatuak izan arren, hurrengo urteetan hobetzeko bideak ezinbestean arakatu behar ditugu. Bukatzeko, federazioaren erronka estrategikoa gure herriko zerbitzu publikoak indartzea dela ulertzen dugu. Honek, helburu bikoitza du. Batetik, zerbitzu publikoetan lan egiten duten milaka langileen prekaritatea borrokatzea, eta bestetik, langile klasari zerbitzu publikoak egokiak bermatzea. Ezin dugu ahaztu, prekaritate eta gabezi horiek modu gordinagoan eragiten diela kolektibo eta pertsona zaurgarrienei. Hau eslogan hutsean gera ez dadin, lan egiteko erak sistematizatzen eta hobetzen eta sindikalizazioan eta militantzian urratsak ematen jarraitu behar dugu. Genero ikuspegia eta emakumeen zein sexu genero sistema normatibotik edota heteroarauetik kokaten diren pertsonen parte hartzea gure lan esparru guztietan txertatu behar dugu. Azken urte hauetan egindako lana ikuspegi horretatik bideratu dugu. Eta hobetzeko elementua ditugun arren, jarraituko ditugun hildo estrategikoak zuzenak eta berrezkoa dira. Erronka honetarako jenderik onena dugu, baita sindikatu hoberena ere. Horregatik batzorde eragilearen txostenaren aldeko bozka eskatzen dizuet. Eskerrik asko, biba zuek eta gora gutarrak! Mila esker, Igor. Bueno, ELA ez da sindikatu bezala aritzen iparraldean, baina azken 20 urteotan Manu Robles Arangiz Fundazioak egindako lanari esker, bertako hainbat organizazioekin batera ekosistema baten parte gara. Nun uztartu diran errebindikazio herritarrak, abertzaleak, klimatikoak, sozialak edo kulturalak. Aurre ikusita zegoen, Sebas Kristik, Ipar Euskal Herriko ELAko arduradunak
hemen hitza hartzea. Baina atzo goizean aita izan da, beraz, hemendikan zorionak famili guztiari. Eta hori dela eta Unai Oñederrak emango dio ahotsa iparraldeko gure militante sareari kudeaketa txostenaren egiten zaizkion erantzunen baitan. Aurrera, Unai. Bueno, albiste on batekin eta txar batekin netorren, esan du berak, albiste ona da Sebas aita izan dela, eta albiste txarra da, baneri tokatu zaidala, bera prestatutakoa irakurtzea. ...2004an, elak erabaki zuen iparraldean presente izatea Manu Robles Arangiz Fundazioaren bidez, eta Txetxe Etxeberri liberatu zuen. Joan den urtean, Txetxek bere ardurak utzi zituen, 59 urte bete zituelako. Eta bigarren lerrorat pasatu zen. 20 urtez, iparraldeko arduradun eta nazio batzordeko kide izan ondotik. Burubelarri lan egin du, 20 urte horietan, eta fundazioak iparraldean orain arte izan duen ibilbidea eta eraiki duen guztia, hein handi batean, Txetxi sor diogu. Azken kongresuaz geroztik, iparraldean fundazioak bultzatu dituen bi ekimen bereziki aipatu behar dira. Alde batetik, Alda mugimendua. 2020an sortua, gaur egun 1000 kide baino gehiago ditu. Erreferentzia bilakatu da Ipar Euskal Herrian eta Frantses estatuan. Eta garaipen garrantzitsuak lortu ditu etxebizitzaren aldeko borrokan. Bestalde, eraiki funtsa. Duela 2 urte sortua, fundazioaren ekosistemaren baliabideen bermatzea eta garatzea du helburu. Eta ondoko urteentzat, egituragarri diren 2 proiektu abiatu ditu, Patxoki Berria Baionan eta Robles Arangiz etxea Beskoitzen. Hego Euskal Herrian, trantsizio ekosozialan aintzinatzeko, proposamen oso bat plazaratu du elak, eta enpresatan pauso konkretuak egiteko neurri zehatzak landu ditugu. Trantsizio ekosozialan aintzinatzeaz gain, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Adibidez, elikaduraren eta mugikortasunaren arloetan. Bestalde, enpresetan trantsizio prozesuak nola egin landu dugu. Enpresak berreskuratu, langileen esku ezarri, kooperatibak sortuz, eta ekonomia sozial eraldatzailearen logikan kokatzeko. Lan teoriko bat eraman ondotik, Talaios kooperatibarekin. Lehen saiakera batzuk egiten ari gira, trantsizio ekosoziala eta enplegua ez dirala kontrakoak erakutsiz. Bestalde, zerga politikari buruzko lanketa handia egin duelak, bere analisia eta proposamenak berretsi ditu, eta mobilizazioak ere antolatu ditu erreforma fiskala aldarrikatzeko. Gehienetan jendearengandik urrun den gai hori sozializatzea biziki garrantzitsua da. Zerga politika zuzen bat baitezpadakoa baita aberastasunen birbanatzeko, eta denek bizi duin baten ukaiteko beharrezkoak diren zerbitzu publikoen finantzaketak segurtatzeko. Hala ere ez da nahikoa. Gasteiz eta Iruñeko gobernuen politikak ez dira aldatu. Beren politika neoliberalekin eta botere ekonomikoen menpe segitzen dute. Horren adierazle nabarmenetarik bat da, joan den urtean banku eta energia sektoreetako enpresek izan dituzten irabazi historikoak. Lan bikaina egiten dugu analisian, besteak beste bi gobernuen aurrekontuen analisia eginez, bai eta proposamenetan, baina orain arte ez dugu eraginik. Gizarteak pobretzen eta zerbitzu publikoek okertzen segitzen dute. Gisa berean, lan bikaina egin dugu negoziazio kolektiboan.
Langileentzat baldintza hobeak bermatzen dituzten lan hitzarmen hainitz izenpetu ditugu. Eta beste sindikatuak baina soldata igoera handiagoak lortu ditugu, konfrontazioari esker eta greba egiteko dugun gaitasunari esker. Izan ere, Hego Euskal Herria da urrunetik Euskal Herria da urrunetik Espainiar Estatuan greba kopuru handiena duen lurraldea eta 2023an EAen egin ziren greba egunen 80%, baino gehiago elak antolatu zituen. Baina ez da aski. Langileek sortzen duten aberastasunak batez ere kapitala elikatzen du. Soldata igoerak inflazioaren heinekoak izatea nahikoa izan da guretzat, eta langileek inflazioaren gainetik izango ziren soldata igoerak imaginatzea eta aldarrikatzea ez dugu lortu. Hala ere, gauzak etengabe hobetzen goaz. Negoziazio kolektiboan prestatzeko manera aldatzen ari gira. Emazteek jasaiten dituzten diskriminazioak eta haien beharrak lehentasunez kontuan hartzeko eta emazteen parte hartzea bermatzeko. Eta plan pilotoak garatu ditugu hainbat enpresetan. Epe luzeko transformazioak definitzeko eta gauzatzeko gaitasun hori da, dudarik gabe, elaren indarrik nagusietarik bat. Epe luzeko begirada eta transformatzeko gaitasun horren beste adibide bat da, militantziari buruz hasi dugun lanketa. Azken kongresuan, helburu estrategiko gisa definitu ginuen sindikatuaren baitan militantzia soziala indartzea, lan mundutik haratago, langileen eguneroko bizitzan eragina duten politiken inguruan, etxe bizitza, mugikortasuna, energia. Heldu diren urteetan garrantzi handia eman behar diogu gai honi eta lanean segitu behar dugu gure militantzia azkartzeko eta zabaltzeko. Kudeak eta txostenak dioen bezala, erronka ez da soilik militante kopurua handitzea. Baizik eta haien konpromisoa indartzea, militantzia aktiboa, zuhurra eta eraldatzailea sustatuz. Hori behar dugu, langileria antolatzeko eta gizartea eraldatzeko. Bukatzeko, pasadiren 4 urteetan egin den lan guztia kontuan hartuz, batzorde eragilearen kudeak eta txostenaren aldeko bozka eskatzen dizue Xebasek. Mila esker, Unai. Antolatu. Gizartea eraldatu. Oso, karo, batzuk ez dakizu ez ere. Apa! Zer mod! Hola, bai! Impresionante! Ez dakat beste zer esateko. Bueno, bai, denborarekin ere. ¿Cómo va esto? O sea, ¿qué pasa? Pa. Pues ez dakit, dazkateko kontrolatu ingo dut. Hogei gutxi dira, laurden gutxi jatzerapenak indijoa, pues lo único que falta que me enrolle. Guaka! O sea, Eta zuek ondo, hemen egun guztia... Zuek jabetze zeate dagoela pantalla erraldoi bat? Urrengoan denak gozetuta gaudenean ez janorratzian, bale? Enteratu gera danak, ez? Osa, danak, zuek hor, klak, porque es karo, pantalla erraldoia. Eta nola beraiek daudeia, hombre, nik ulertzen dut, 10 ordu horrexerita, pues zu zaudeia, como que no estás, pues estás, ikusi zaituztegu, Eta denak pentsatzen, no puede ser, o sea, gu hemen goze ziltzen da. Bueno, pues oso ondo, bueno, a ver, ¿qué es esto? Pero por favor, yo no me creo que os estáis enterando de todo. Barkatu, oso ondo esplikatuta denaz, gero, hau, bizkarra eman behar dizuek, ala kupula, ulertzen? Osea, eman behar diot bizkarra, porque ez dela erotu ingo naiz, bale? Baina, zuek, bale, pues behiratu garea, igual, hortako
Hortako jarri dizu, Bueno, a ber, ze gauza esan behar ditut. Oso ondo antolakuntza, badakigu dala bidea, bueno, antolakuntza, eta autobusak, super ondo autobusena. Qué buenos son los hermanos salesianos, qué buenos son que nos llevan de excursión. Oso ondo, goizeko 7 eta 4 horario salesiano, también te voy a decir, eta etorri gara, arazotxoak egon dira con alguna de... No, yo no entiendo cómo vais. Delegación, federación, la confederación... O sea, zuek baldin badakizuten hortzu zeaten, pues posten naiz, ¿vale? O sea, kanpotik gatozen entzako, yo ya no es militante afiliado, digo, ¿trabaja alguien? Aquí o... O sea... Bueno. Orduan... A ver, hola, pues ya es que ya está, como me enrollo, oso ondo autobusetako harrak, me han encantado, tipo salesiano total. A ver, bukaera arte es Juan. Digo, oye, esan inberratzaio jendiai. Pues esan inberratzaio, bihar goizean puntual. Digo, hombre, pues ez egin kongresu bat Bilbon, jendiak zein behar du gaur gabian después de la alegría. A ver, qué alegría, bai, porque mendikateako zate, quemaréis algo, ¿no? O sea, porque gaur gauean, si no la liáis, yo digo, menudo puff de sindicato. O sea, que jun banatzen, por delegaciones, por lo que queráis. Hombre, a ver, etorriko día 4.000 hooligans a quemar Bilbao eta zuek ez tezu egingo. No puede ser. O sea, zuek gaia motiboa dazkazu ez, que bestiak ez, o sea, motiboak da igual todo. O sea, que si Palestina, Sahara, gure propioa, eta gero prekarietatearekin, asako, agoatu zeate de todo el mundo? Pues no. Gaur sexu langileen eguna da, eta hemen ez da ezer aipatu, o sea, delegación ya, por favor, porque prekarioetan prekarioak baldin badaude, sexu langileak dira, o sea que, apunta, Michel, apunta. Apuntatuko du, eta hemendik 4 urtera txostena, zuek bakizu ez duela inork irakurri, no? Vale, bai, pues los delegados de... Pues eso, sueco ordezkat, pero no me lo puedo creer, que pesa esto un huevo, ¿sabes? O sea, porque dago txostena, ponencia, y luego ya, si has cogido regalo, pues ya está. Ez detateako, o sea, ikusiko dezue, hau ez dut ireki, no sé qué son, aquí ya están. Zer dira hauek, fichas. Pues para esta noche, para meter ficha. Bueno, oso ondo. Ikusten, nola, sindikatoa goitik pentsatzen ari da, pues en todo. Dice, esta pobre gente, eguna pasata gero zerbait egin beharko du. Ya está, habrá alguien sufriendo. Bueno, eso, hain bakat. Orduan oso ondo, interesante, o sea, ni gero pixkanakaia joan naiz, egokitzen, ulertzen, digo, ya me voy enterando. Así eran de repente el CSI, digo, no me lo puedo creer. O sea, Nueva York, Las Vegas, gero ya me he enterado que es... O sea, segola hor norbain, you understand? Fight. Es lo único que nos interesa. Fight the power. Hau da, unibertsala, orduan ya, lasaitu inaiz. Digo, el CSI no es, ¿sabes? Porque, o sea, Centro de Servicio Inteligente, bueno, no puede ser, claro que no podía ser. Gero, oso ondo ere, aipatzen da, sindikatuaren, es que claro, esto es tan largo que aquí ni me... bueno, que me veis, bueno, da igual. Orduan, sindikatoa, hildo desberdinak, lanlerro desberdinak, eta hor, como un apartado, sindikalismo feminista. O sea, barkatu, como si fuéramos un colectivo. Barkatu, gozat esango izut, Es que sindikalismoa ez baldin bada feminista, zer da? Hago pa esto. Eta gero, orduan, igual, urrengo ya 4 urte eta gero en el siguiente congreso, pues ya está jarri, o sea, está aquí porque parece que beraiek egiten dutena lo universal, no necesita ningún adjetivo detrás, pon sindicalismo patriarcal, y luego pone sindicalismo feminista. Bueno, vale, algunas sí quieren, pero os da palo porque estáis con los de siempre ha dado, ¿no?
Y dices, a ver si luego esta noche en la cena, bueno, vale. Oso ondo, eta ja igual, baina ikasi dut pila bat, nola dan, osea, arengar masas, jarrera kontu bada. Hau, hemen daudenak badakite, zuk esan dezakezu. La cosa más interesante. Dices así, gaur gabean erreko dugu Bilboko Alde Zaharra. Eta jende asko ez da enteratzen, porque no hay un tono. Guain, zurazte basea. Gaur bertan, gaur gauean, semaforoa gorri pasako dugu! Orduan, pues hau bakizu, es todo cuestión de actitud. O sea, eta gero ere, funcionan mejor las voces graves. Es un misterio de la naturaleza. Pero una voz grave. Eta gero bestea botx batzuk, que igual ez dira lain graveak, ¿no? Ba gero biarre. Pero se ha dicho más fuerte con la voz esta. Orduan, pues hacer... ¿De qué creéis que viene el lo, porque badakite, es eso lo que impacta. Vale, a ver, que ya sufritzen dago gehiago. Bueno, konfrontazioa, nik ez daki dagoen pitido bat hitza esan dezuten bakoitzeko, pero lo ha petado, o sea, ya ezin da gehiago konfrontatu, porque, o sea, bai, alda konfrontatu, baina konfrontazioa hitza, si no se ha quedado clara, o sea, cambiaros de sindicato. Porque entzun dugu, que también, a ver, que convidatu de su ejendia, o sea, tener un poco... ¿Tú que invitas a la gente y dices cosas de esa gente? ¡A mí! No sé si me parece, a ver, porque gauza bat, honeatea dianeako denak txostenari baiezko ematea, que yo decía, habrá debate, habéis hecho a oscuras, o sea, a oscuras. Que igual también, bueno, hoy está aquí, baina a escondidas sin de su, ¿es? Pues criticar a la gente que habéis invitado a hacer también a escondidas, o sea. Eta estera ez gonbidatu, porque dira merkeagoak. Claro, gonbidatuak podéis decir como, ya te digo, merkeagoak serán cabrones con la caja resistencia. Yo también, no te jodes. Bueno, pues haz también, te digo. Bueno. A ver, que igual gero deitzen naute beste sindikatu batetik, y voy a decir que sois unos sobrados, también te digo, ¿eh? O sea, baina, bueno, hemen, bueno, orduan, vale, ya, vea mi hijo, bueno, magoa, ¿eh? ¿Qué metáfora os ha hecho, eh? Esto es lo que se hace en la patronal todo el rato, chimeleta, y ¡zascaos! Magoa, No, egia da, todo el rato no, zeatela lortu dituzue hitzarmen honenak, o sea, todo el rato no, etzan zuei a los otros. Zueyes, por favor, zeate lo más de lo más, el top del top, ¿vale? Bueno, juni berdet, pena bada, bueno, igual, a ver, gehiago, eskuntza, bueno, pues yo no voy a decir nada, porque ya ha dicho Michel, pues yo ya. Podéis aplaudir, eskuntza sarre zaudete hemen. Pues adiera así. Bueno, guain esango izuet ere, a ver, ¿qué dice? Aita berri izan da nau? Sorio induzue, ánimoak igual eman, y a ver, cuando tengan aurre eskuntza y hagáis una huelga de un mes, a ver qué dice el padre, ¿eh? ¿Qué te digo? ¿Qué te digo, eh? Porque
porque otra, oso precarietatea, no sé qué, la comida ha sido de burguesa. Tanto cubierto no hacía falta. ¿Ulertzen? No sabemos usar. No sabemos usar. Un lío allí. Gente cortando la panchineta con lo del pescado. ¿Pero de dónde venís, hombre? ¿De dónde venís? Así que imagen de sindicato. Por favor, Bueno, oaingoz, ustetua norbaitek itzen behar dula. Ya está, pues segiola eta a quemar Bilbao. Venga. Eskerrik asko Bea eta eskerrik asko denoi eta elako erakunde guztien iritzi eta balorapenekin bukaitu ondoren, entzun dezagun jarraian Mitxel Akuntzaren erantzuna elako erakunde ezberdinek izandako azalpenari. Aurrera, Mitxel, mesedez. Bueno, arratsaldeon berriz eguna aurrea doa. Bueno, nei dagokit eskualde eta federazioen izenean erantzuna eman duzuei, erantzuna ematea. 16 interbentzio izan dira guztira, gauza asko eta ezberdinak esan dituzue, eta nik ezin ditut erantzun aipatu dituzuen gauza horiek, guztiak. Orduan, saiatuko naiz aipatu dituzuen hildo nagusiak elkartzen edo taldekatzen, bale? Esango nuke modu nabarmenean zuen interbentziotan bi idei nagusi azpimarratu dituzuela positiboki. Positiboki aurrera pausoak batez ere hortan eman direlako. Lehendabizikoa negoziazio kolektiboa. Ia denek aipatu duzue. Azkenengo 4 urtetan gertatutakoa. Eta egia da, izugarria da. Izugarria da sindikatu honek egin duen azkenengo 4 urtetan. Ehunka mobilizazio eta grebek Euskal Herria lehen osan dudan bezala salbuespen bilakatu dute. Eta hori izan da sindikatu honek bere estrategiaren erdigunean antolakuntza eta greba jarri duelako. Milaka lagun pasa dira, pasazarete behar badamen, segurazki zuetako asko pasatzen zarete ja greba horietatik, eta borroka sindikala eta lan baldintzen hobekuntzaren arteko lotura hori ikusten denean, behar bada nekez egin daiteke langileen artean pedagogia hoberik. Ez dugu gure postasuna izkutatuko, pozik gaude, eta pozik gaude arrazoi asko ditugulako, eta harro gaude ere bai. Harro gaude, meritu asko duelako, eta lan handia zuek ere aitortu duzuen bezala, eta zuen interbentziotan ikusten delako, egindako lan militante horren eta defendatu dugun estrategia horren aitortza bat delako. Bigarrena, genero ekitate planari eta sindikalismo feministan emandako pausuak. Bea, orain dela gutxiatera den humoregilea, honetan ez da oso zentratuta egon, uste despistatuta egon dela, zuetako gehienek aipatu duzuelako sindikatu honek sindikalismo feministan emandako pausuak. Mari Cruzek esan duen bezala, 10 urte pasa dira, genero ekitate prozesua abiatu genuenetik, erakunde feminista bilakatzeko asmoz. Eta ari gara paradigma aldaketa horretan. Eta zorionez adibide ugari ditugu. Eta emaitzak ikusten ari gara. Negoziazio kolektiboan ikuspegi feminista garatu eta sistematizatu dugu. Maria Emazek eta Manuk ere aipatu dute egiten ari garena. Nola jasotzen ari garen lantokiz lantoki informazio desagregatua, lantokietako desberdintasunak agerian uzteko, eta gure aldarriak hobeki zehazteko langileen emakumeen alde. Eta hala ere, esan den bezala, bide luzea da, oraindik egin beharrekoa, berdintasun osoa lortzeko eta konpromiso horretan sakontzeko asmoa dugu. Beste bi gai ere atera dira, Igorrek esan du oraintxe
lan osasunari buruzko kezka agertu duenean. Bi berrikuntza egin ditugu azkenengo 4 urtetan, lehen aipatu ditut. Bat, Bide Lagun Fundazioa eta bestea Eren taldea. Igorrek zeukan kezka horrekin, lan osasunan gertatzen denari hobeki erantzuteko asmo horrekin jarri genuen martxan, eta leheno, esan bezala eta hemen berresten den bezala, emandako pauso horietan bete-betean asmatu dugu. Espezializazioa behar delako. Espezializazioa behar delako, hain zuzen ere, lan munduak dituen aurpegi gordinei erantzuteko. Eta ados nago ere, azpimarratu duzuenean, sortu ditugun bi tresna hauek zerbitzu juridikoekin batera, ekintza sindikala hobetzeko duten potentzial handia. Beraz, dudik gabe, lehen osaten dizuen bezala, uste dut bete-betean asmatu dugula bi tresna hauek martxan jartzen. Afiliazioari buruz, atera da, uste dut 3 aukera aipatu dutela, afiliazioan emandako pauso batzuk, arretari buruz, afiliazioari ematen diogun arretari buruz. Ongi dakizue hau eskualdeko arduradunek ze garrantzitsua den afiliatuei arreta egokia bermatzea. Eta ze burua uste ematen duen nahi bezala eginkizun horri erantzuteak. Bilboko edo ezkerraldeako arduradunek aipatu duzue afiliazioaren arretari afiliazioaren arretan eman ditugun aurrera pausoak. Militanteak antolatuz egiten dugu aurrera, eta hori da ere hemen egin duguna. Oso garrantzitsua da militante horiek lokaletik lokalera hartzen duzuen ardura. Seguramente hemen horietako batzuk zaudete, eta esan bezala estimatu eta aitortu nahi dugu hartu duzuen konpromiso hori. Eskerrik asko. Beste plano batean agertu dira bi gai, sindikalizazioa eta prekarietatea. Zergatik garapen desberdinak izan dituztelako, eta bi ildo estrategiko hauen garrantzia aipatu duzue, lan planifikatuarekin batera, eta lan planifikatu horrekin batera, kudeaketa sistemaren aldeko apustua berrestetik etorriko da ezinbestean. Margena dugu, Begok Gasteiztik aipatu du, margena dugu era planifikatuago batean lan egiteko, eraginkortasunean irabazteko. Amagoiak ere, Debako arduradunak ere aipatu du. Ezin izan dugu garatu nahi genuen bezain besteko sindikalizazioa. Eta horrela aitortu behar dugu. Gauza batzuk lehenestu behar direlako, ezin izan dugulako nahiko genuen denbora guztia, eta hala ere sindikalizazioan eman ditugun pauso horietan, 900 ordezkarierekin hasi gara lanean. Tokian tokiko egindakoa desberdina bada ere, ez dugu inolako zalantzarik hurrengo urtetan erronka honetan sakondu beharko dugula. Gauza bera esan daiteke ere bai prekarietatearen erronkarekin, prekarietatearen plangintzarekin. Garaipen ezberdinak aipatu dituzue, eta garaipen ezberdin horiek iritsi dira plan bat izan dugulako, eta egora muturretan ere garaipen garrantzitsuak lortu ditugulako. Plangintza honetan gauzatzen da, hein handi batean okerren daudenen langileekiko dugun konpromisoa. Gai honetan aurrera pausoak eman baditugu ere, erronka gisa kokatu duzue batetik, oraindik ez garelako iristen okerren dauden askoren gana. Orainikan asko daude sindikatuaren esperoan. Eta bestetik, negoziazio kolektiboan txertatzeko beharra dugulako. Eta ados nago, eta hori da, azkenengo urte honetan egiten saiatu garena. Badugu, zertan sakondu, zertan hobetu, eta erronkak ez zaizkigu faltako. Ideologia eta formakuntza, nora goaz ideologiari gabe, nora doa sindikatu bat ideologia eta formakuntzari gabe, inora. Aipatu zu ere, ultraeskuinaren gorakada honetan eta kapitalismo basatia zabaltzen den garaian, ideologia eta formakuntzaren garrantzia. Sindikatuak beti eman dio garrantzia ideologia eta formakuntzari, eta jarraituko dio ematen, ez izan zalantzarik. Bestelako erronketan, Nafarroa, Imanolek
Amagoiak ere bai eta Donostiko ardudunak Amaiak aipatu dute migratuak eta gazteak sindikatura erakartzeko egin behar dugun alegina. Unai, industriako ardudunak esan bezala, elak izan behar du kolektibo prekarioen sindikatua. Eta horretan gaude, eta langile migratuak eta langile gazteak dira horietako batzuk. Migratuak gero eta gehiago dira sindikatuan, bai eta hori albiste ona da. Baina ados nago ere Joseba Bilboko arduradunak esan duenarekin. Gazte eta migratuen afiliazio basuak gure kezken artean kokatu behar ditugu. Eta ezin gara konformatu egungo errealitatearekin. Ibai Zabal Nerbioiko arduradunak, Andonik, esan du, ausart jokatu behar dugula gaztengana hurbiltzeko. Ados nago hori da egin behar duguna, baina badugu gazte horien gana hurbiltzeko ate nagusi bat. Ekintza sindikala da. Lanzentrutan daukagun implantazioa da gazteen gana hurbiltzeko daukagun biderik egokiena. Eta horretaz gain egia da, beste gaiekin ere harremandu behar dugula. Hori da saiatu izan garen ere etxe bizitzaren kanpainak martxan jarri ditugunean. Euskeraren egoera, desente atera dere bai, Josebak aipatu dere bai, Jonek, Eneritzek, batetik gogoratzeko euskaldunok dauzkagun arazoak gure hizkuntzan bizitzeko. Eta bestetik ere gogoratzeko sindikatu barruan ere eta lantokietan pausoak ematen jarraitu behar dugulako. Eta horrela izango da, dudik gabe. Ez dakit irakurri duzuen sindikatoren azkenengo alea, alda da, sindikatu honek etxeetara bidaltzen duen aldizkaria, herri hontan, Euskal Herrian, tiradarik handiena duen aldizkaria. Aldan, aldizkari hontan, Roberto Mosori elkarrizketa bat egin diogu. Roberto Moso da, Zarama musika taldeko musikaria, abeslaria. Eta ere, Roberto izan da, elako ordezkaria. Euskarari bueltan galdetuta, honakoa esan zuen, gizartean tensio eta pulsoaren galerari buruz Euskararen bueltan ari ginela. Berak esaten du, elkarrizketa hortan, Euskararen aldeko tensioa galdu da. Tensiorik ez badiogo usten gure eguneroko bizitzan, aldarrikatzeko zilegitasuna galtzen goaz. Ados nago Robertorekin. Eta hori da egiten saiatuko garena. Pausoak eman eta tensiorik ez galdu. Euskarari gabe ezin delako ulertu ez herri hau, ez sindikatu hau. Euskararekin ere bukatzeko, Eneritzek Urola Kostako ardudunak aipatu arnasgunen garrantzia. Bide horretatik goaz, alden enean, euskara gero eta presente dago sindikatuaren bizi organikoan eta esan bezala gehiago egongo da. Bukatzeko oso transversala ere atera den idei bat, militantziarena. Nabarmen, azaldu da parte hartze hoitan, eta gauza hona da. Esan duzuen bezala, ela militantieri gabe ez da ezer. Eta hori da, zaindu eta sustatu behar duguna, militantzia hori. Gai honetan, azkenengo urtetan, ez dugu nahi genuen bezain besteko aurrera pausorik egin, eta hala aitortu behar dugu ere bai. Testu inguru zail bati erantzun behar izan diogu, esan bezala, eta egoera horrek gure plangintzen garapena ere mugatu du. Eta mugatu du ere, militantziaren plangintzarekin egin nahi genuena. Militantziarekin egin nahi dugunaren astapenetan gaude. Zuetako askok, lehen esan bezala, nabarmandu duzue militantziaren bueltan eman berreko bultzadak. Urik, Gernika Durangoko arduradunak ere labur bildu du. Esan du, militante gehiago behar ditu sindikatu honek. Horretarako plangintza bat behar da. Eta hausnartu behar dugu ere bai, militantzia sustatzeko parte hartzeko espazioak egokienak zeintzun diren militante hoientzako. Eta militantzia ari garela, ez dago, gogoratu behar da, ez dagoela militantzia eredu bakarra. Ez dago militatzeko modu bakar bat. Eta militatzeko dauden 11 modu horiek sustatu nahi ditugu aurrerantzear. Hau da sindikatuak duen erronka handienetako aurrengo urteetako.
Eta dakizunez, lehendabiziko aldiz, militantziak arduradun bat izango du batzorde eragilean, hori da proposatu duguna. Bukatzeko hel diezaiogun erronka kolektibo horri, hel diezaiogun eskatzen duen pasioarekin. Militantzia proiektu honen oinarria delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mitxel, eta kudeaketa txostenaren bozketa egiteko garaia iritsi zaigu. Kongresuak horrela hartuko ditu erabakiak gure araudiaren 9 atalaren arabera. Aho batez, nabarmena baldin bada erabateko gehiengoa, gutxi gora berako sistemaren bidez jarreretako baten aldeko gehiengoa nahiko argi antzematen baldin bada, edo bozketa arruntaren bidez botoak banan-banan zenbatuz. Gehiengo kualifikatua behar den guztietan ezinbestekoa da bozka kontaketa. Eta hau azalduta, kudeaketa txostenaren bozketa eskua jasoz bozkatuko dugu, izan txartelak prest, mesedez, zenbatzaileak ere egon zaitezte prest zuen lekuetan mesedez, eta bozketara pasatuko gera. Baiezko bozkak, bale? Bale, jaitsi. Jaitsi, ja. Bale, ezezko bozkak, txuriak, kudeaketa txostena aho batez onartua gelditzen da. Eskerrik asko denoi!
A ber, barkatu. ¿Qué pasa? No asoazte? Autobusian esan digute, bukatu arte ez mugitzeko lekutik. Osea, que zuek no asoazte. Nalo txostena aho batez, konfrontazioaren sindikatoak aho batez. Hau zeitezue, etxian bezala, ez? Umia esan obedientea izan, gero etxetik kanpo, pa que la lien, ¿no? Porque, baina etxian ez, hola, ez? Pues esto descompensa ahora un montón, perdonad que os diga. O sea, jende hau gelditzen da, ez dakizue. Michel, a ver, segi, itzengo izut. Que te he oído. Te he oído. A ver, arreta zentzundet, Bai, nik ez dut esan feminismoa etzinatelari lantzen. Esan dut, batzutan dagola idatzita como aparte. Hori zan bakarrik, ¿vale? Ya ves tú cómo es, ¿no? El secretario general. Entzunet, eta bai, gauzat esango izuet, porque nik, 2017ko federazio, bueno, no me entero, baina uste zia la federazioko, pues lo que hagáis, kongresua, eta feminismo hitza, etzan hainbeste entzuten, orduan zen nahi zu orain zoriontzea, Michel zoriontzungo, apaela, feminismoa txertatu duelako, apa, eskerrik asko, kupula guztiari, bueno, badakit izena ez zaizuela gustatzen, pues, ¿cómo se llaman? ¿Ser? Los que mandan, pues eso, la ejecutiva. Pues la ejecutiva, pues muy bien. Pues txalo bat, feminismoa, hola bai, ya hobeto, Michel, ondo, Digo yo, a ver, ¿sabes? Porque yo también muy, pero badakizu norekin eraman behartzean ondo, o sea, ¿sabes? Si a mí alguien de allí me dice, no sé qué, digo, ¿quién eres tú? Pero claro, de aquí. Orduan, bueno, oso ondo, ez dut ulertzen, baina, bueno, zuek gustora, o sea, ez zaudete haserre, ez? O sea, porque se han ido, es, no, bueno, zuek ez bazaudete haserre, pues nire, ez? O sea, que, orduan, vale, oso ondo, gustatu zait, aho batez, no hay disidencia, porque pa que si ya hay fuera, gero ikusi dut, hartu dituzula puntiak, delegazio, eskualde, todo. Muy bien. Eta, baina falta zer, porque nik zorionak eskualde guztiei, pero me da un poco pena eskumaldea. Que será la única derecha que no le estaba yendo bien, también te digo. A ver, pena es, porque gero oso ondo defendatu du, claro que sí. Ta gauza que vas a... No, va todo bien. Si no, oso ondo, pues mira, estamos... A ver, leku zaila izan behar da sindikalientzako. Oire, ulertu... Bueno, ahora alguien estará... ¿Tú que sabes algo de la margen derecha? Nada. Exactamente, egina da que nada, pero por tópicos, ¿sabes? Que funciona así la gente también, por tópicos. Orduan, hori oso ondo, oso argi geratu zaigu Bidelagun funciona bien. Zuek jakingo zuen zer da, pero esto bien, hori ondo, orduan Bidelagun ondo, hori mantendu hobetu. Zuek ze ikuste zue, perdonar, ¿Veis algo? ¿Tenéis otra pantalla o algo? ¿La grande se ve hondo? Vale, ya está, ¿no? Pues están ahí como la de Aus, porque ya está gente... ¿Vale? Márgenes, siempre hay márgenes. Es que es imposible. ¿Cómo metes todo el mundo en el centro? Esto es otra reflexión para el siguiente congreso. ¿Qué hay que hacer? ¿Aumentar el centro? ¿Dinamitar el centro? Ahí os lo dejo, porque yo dena ezin dizuet egin. Gero ere oso larrituta nijoa, porque me habéis caído súper bien. Pero estaban los ceniceros que daban mucha pena. De fumar, beste formakuntza bat, erretzailea, ¿qué os pasa, hombre? Claro, ez denbora euki erretzeko, iregia da. Orduan, ateatze zinan, eta hautsontzi horiek zeuden sobresaturaus, de asustar. ¿Sabes? Es decir, no se puede... Hay gente que se ha fumado 3 en el descanso. Kontatzen zenitun kolillak eta zeuden jendia baino gehiago. Orduan hau ere kontutan hartu. Bueno,
arrasakeria, kolonialismoa, mira, adibidez, Mitxe, para que veas, ni feminismoakin, que tengo ahí como, pues gero, berdina gertatzen zaigu, arrasakeriarekin, ahí no tengo tanto ojo puesto, ulertzen, jarrin behar da, porque oso errez esaten dugu, baina jasaten ez ditugun zapalkuntzak, pues nos cuestan un poquito. Entonces, venga, baina arrazista dan sindikatu bat, pues no puede ser. Egia da que feminismoa, claro, porque para eso soy yo esto, ya abarca todo. Si decís feminista, estáis diciendo todo, que os digo. O sea, cuidado, esta gente, iba a decir otra cosa típica que no voy a decir, la delegación de industria, que a veces suele ser más reticente. ¿Susa industria? Va, Suez, ¿vale? Suez, porque oso ondo hitzein dezugan, Suez. Bueno, orduan, hori, pues kontuz, porque ez ditugu detektatzen gauza asko, kolonialismoa, bueno, Palestinaz nik ez dut ezer esango, baizik eta Palestina askatu, Sukran Palestina, Sukran Sahara, ez dakit nintzaudete. Ez que orain emozionatu itengaiz, Bueno, ja, eskerrak emateizkizut eta igual beste zerbait eman beharko zitzaizue, baina, bueno, ez dut nik ere esango, porque que lo diga esta gente que es de confrontación directa. Bueno, orduan, zerbitzu juridikoak eta hemen esto superbien, ¿habéis hecho? ¿Te digo? Superbien. Gero, grebak dira zuen borroka tresna, muy bien. Eta gero formakuntzak. Esto me ha gustado. Formakuntzak eman behar dira, afiliatuei, militanteei, herri lantokietan, formakuntza deitzen diozue, baina deitu lasai adoktrinamendua, osea. Baina, ez dut esaten con connotación negativa. Adoktrinatu egin behar... Buia, que he aprendido. Adoktrinatzea da helburua, zergatik. Guk adoktrinatzen ez badegu, beste norbaitek egingo du! Beraz guk egingo dugu! Orduan, vale, hitza ez da oso polita, si quieres, ez da oso polita. Da igual. Beste batzuk gazteak erakartzeko, esto es otro tópico, baina ekintza ondo, pero un TikTok bien hecho también igual. Orduan, komunikazio arloatik, yo entiendo, zuentzako da oso arrotza, no entendéis nada, nik ere ez, pero igual, Mitchell, ja, igual pasatzen nahi zurekin, Bueno, pues, Muñoa, zure bai, vale, jarri bi. Bueno, edo zuek, oza, zuek zeate, de momento. De momento sois importantes, baina, ya, zapal pa'l Congreso. Bueno, pues aprovechatu. Vale, eta ja, ere, denborarekin gaizki zoaten ez, zaudete denak pentsatzen arroizateatzegean hemendik pa irme a dormir al hotel. Oa, leheno aipatu de, baina eske, karo, gauza bat irakurri niuni lenguan prentxan, egin ditzen, a ber, Ela, gutxieneko soldata honekin, Euskal Herrian jartzea, hor egindu match con lab. Que yo estaba como, ez da gila izango, por fin, vale, que direz, a ti que te importa, bueno, baina, ulertzen, o sea, da como, hostia, bindarrak batuta, ¿y quién ha jodido todo? La puñetera Yolanda, ¿en serio? ¿A qué se dedica Yolanda? A estropear cosas, se ha cargado Podemos, ahora se carga el idilio, ¿de qué vas, Yolanda? Yolanda, o sea, ¿de qué vas? O sea, me sentó fatal. Gero esan zuten esan bakarrik rollete. Bueno, pues rollete batetik hasi, vale. Pues ya nos lo han fastidiado. Eta gero, ja, entzun dut hemen norbaitatea da, eta greba egiteko, eta daukazute maiztasuna, nik ulertu dut greba egiteko maitasuna. Y he dicho, ahora entiendo. Esto les pone, o sea... Y por eso, que nadie les entiende, pues una filia que tienes. Pues oso, ¿no? Vale, orduan, pues ideologia eta formakuntza, TikTok migratuak, eslogan. Langileria antolatu, gizartea eraldatu, onarte, bien, yo entendía todo. Pero ya,
más sindicato, más vida. Cuando la gente se está quejando que no tiene vida por estar en el sindicato. Eta orduan ja urritu zait. Orduan, sindikalisten sindikatoa. ¿A dónde vais? ¿A quién le quejáis? O sea, ulertzen, hacéis un sindicato de sindicalistas. ¿Quién es la patronal? Cositas que me vienen a mí, ¿sabes? O sea, que digo yo, porque hay gente que está quemada, ¿sabes? Quemada. Ordu gehiegi, gatazka gehiegi, greba ez dira bakarrik egiten. Orduan, eskerrik asko, ez dakat beste zer esateko. Porque egingo ez bazenute, pues dena okerra esan duten bezala. Orduan, zeate, la hostia, zeate. A ver, beste sindikatuak bai pixka. O sea, baina, ahora voy a hacer como que no hay más, ¿vale? Como si fuerais el único. Zeate, la hostia, sindikatu oberena. O sea, datu guztiak, emaitza guztiak dia superonak. O sea, no entiendo por qué sigue el capitalismo, no lo entiendo. Porque aquí hay un montón de gente y os va todo bien. Orduan, himno bat indezuentzako, porque zeate helariak. Bueno, elakide, pero, o sea, ulertzen, o sea, digo tonterías, ulertzen, orduan. Helariak, eta kasue, abesti bat gaur gabean abesteko, bale? Elari, lari, lari, elari, lari, le, elari, lari, lari, elari, lari, le. Elari, lari, lari, elari, lari, oh, mila esker, musu erraldoi bat ondo pasa eta segi borrokan grebak egiten, pues lo que os dejen, no, más, más. Agur, sea un día, qué bien todo el día con esto es. Agur. Mila esker, Bea, eta jarrai dezagun kongresoen egitekoekin. Badakizue, kongresuak duela elako estatutuak aldatzeko ahalmena. Eta hasieran esan bezala, oraingoan badugu biltzar honi egiteko proposamen bat. Azalpena, Amaia Aierbe, batzorderagileko kideak egingo du, eta jarraian adi, bozketa egin beharko dugu eta. Kasu honetan, onartuak izateko ematen diren botoen bi herenak behar dira. Aurrera, Amaia, nahi dezunean. Bueno, mila esker Edurne eta arratsaldeon guztioi. Egia esan, Bea klaun horren ostean hitz egitea ez da inerresa, baina, bueno, saiatuko naiz nire hobekien egiten. Bueno, badakit eguna luze doala, denok pixka nekatuta gaudela, baina azken alegin bat eskatuko dizuet. 10 minutuko arreta, benetan. Eta eguneko azken ekitaldira pasako gea. Hau, benetan, berezia izango da eta. Beraz, adi egon, mesedez, eta kongresistak ere, mesedez, txartelak prestatuta izan, hau ere, bozkatu egin beharko dugu eta. Bueno, Edurnek esan duen bezala, estatutuen aldaketa egitea Kongreso Konfederalaren eskumena da. Eta hori da, gaur aurkezten duguna. Nazio batzordeak gure estatutuak aldatzeko egiten duen proposamena. Badakigu, estatutuak ez direla sindikatu baten funtsa. Sindikatua egiten duguna, gure militantzia, gure koherentzia politikoa eta batez ere gure ekintza kolektiboaren indarra da. Baina egia da baita, estatutuak beharrezkoak direla. Hain zuzen ere, gure borondate kolektibo hori posible egiten dutelako.
eta gure jarduerari zilegitasuna, bermeak eta segurtasun juridikoa ematen diotelako. Eta zergaitik proposatzen dugu aldaketa hau. Bueno, gure arauak elaren gaurko errealitateari egokitzeko beharra daukagulako. Izan ere gure sindikatuaren jarduera, egitura eta funtzionatzeko moduak asko aldatu dira azken urteotan. Ela erakunde bizia da, etengabe egokitzen da. Gure historia horren adibide argia da. Ez gara inoiz kontu formal eta ohiturei itxu jarraitzen duen sindikatu bat. Gure egitura eta estrategia une bakoitzaren erronketara egokitzen jakin dugu. Eta hori da hain zuzen ere gure indar handienetako bat. Gure antolaketa praktikak ere aldatzen eta sendotzen joan dira. Sindikalismo eredu sendo bat eraiki dugu. Koherentea eta oinarrian ondo errotuta. Orain proposatzen duguna, eta hau uste dut garrantzitsua dela, ez da norabide aldaketa bat. Ez da zerbait berria sortzea. Besterik gabe, gure estatutuetan gaur egun garena hobeto islatzea nahi dugu. Sindikatu bakarra gara. Egitura konplexu eta funtzionalarekin, baina nortasun sindikal, politiko eta juridiko bakarrarekin. Eta zergaitik da hau garrantzitsua. Estatutuak gure jardueraren oinarri juridikoa dira. Esan genezake gure hezurdura instituzionala direla, eta hezurdura horrek bat etorri behar du benetako gorputzarekin. Ez da onargarria paperetan gauza bat esatea eta gero eguneroko jardunean beste bat egitea. Duela urte batzuk, transizio garaian, gure estatutuetan erabili genituen konzeptuak eta esamoldeak beste testuinguru historiko bati erantzuten zioten. Orduan, Europako beste sindikatu batzuen eredua hartu genuen erreferentzi moduan. Eta askotan, egitura deszentralizatuagoak autonomi juridiko eta ekonomikoarekin zituzten. Batez ere federazioen kasuan. Eta guk ere hala egin genuen. Baina, azken hamarkadetako esperientziak beste bide bat erakutsi digu. Gure proiektu sindikalaren indarra ekintza bateratuan, estrategia koherentean eta organo kolektiboen lidergoan datza. Ez ditugu gehiago egitura bereizturik nahi. Sindikatu bakar baten parte gara denok, naiz eta maila ezberdinetan antolatu, eskualdetan, sektoreetan eta maila nazionalean. Hori da hain justu, estatutu berrietan islatu nahi deguna. Sindikatu konplexua gerala, bai, maila ezberdinetan jarduten duena, baina logika komun, bateratu eta kolektibo batekin. Horrela, gure estatutu berriak gure funtzionamentua hobeto deskribatzen dute. Eta hau ez da bakarrik kontu juridikoa. Gure eredu sindikalari ere leialago da. Gainera, proposatutako aldaketak interpretazio arazoak saihesten ere laguntzen digute kanpoko harremanetan. Hau da, erregistroetan, administrazioan edo epaitegietan. Nortasun juridiko bakarrarekin gure zilegitasuna babesten dugu. Eta gatazka posibleak ere saihesten ditugu. Eta noski, lege berrietan gaur egun sindikatuei eskatzen zaizkien betekizun juridiko guztiak ere jasotzen ditugu estatutuetan. Amaitzeko, hasieran esan dudan moduan, estatutuak ez dira sindikatua egiten dutena, baina sindikatua garen horren ispilu izan behar dute. Horregatik,
Proposamen honentzat zuen babesa eta aldeko bozka eskatzen dizuet. Gure proiektu sindikala sendotzeko beste urrats bat da. Estatutu hauek onartuta, garen hori berresten dugu. Sindikatu indartsua, egitura bizi eta integratuekin, eta proiektu partekatu baten zerbitzura. Beraz, esan bezala, aldeko bozka eskatzen dizuet, eta mila esker entzuteagatik. Mila esker, Amaia. Eta orain, esan bezala, bozketa egingo dugu. Estatutuen aldaketa onartzeko, esan dugun bezala, botoen bi heren behar dira gutxinez. Beraz, estatuto osoari dagokion bozketarekin hasiko gera. Eskua jasoz bozkatuko dugu, beraz, izan txartelak prest, eta zenbatzaileak ere prest egon zaitezte zuen lekutan, mesedez. Hasiko gara bada. Baiezko botoak, altxa mesedez txartelak. Bale, ondo, jetxi. Ezezko botoak, altxa mesedez txartelak. Txuriak. Bale, ondo. Bale. Aho batez, estatutoen aldaketa onartuta gelditzen da. Eskerrik asko denoi. Eta jarraian, elako printzipioen eguneraketaren proposamena aurkeztuko digute Ane Alberdi eta Xabi Anzak. Eta ondoren, proposamena bozkatuko dugu. Aurrera, Ane eta Xabi, mesedez. Arratsaldeon. 1911 ela langileak antolatzen eta haien eskubideen defentsan aritu da. Beti ere, klase eta nazio askapena helburu. Urte luzetako lan horri esker eta beste eragileekin batera, gure herriaren eta langile jendearen duintasuna sendotzen lagundu dugu. Eta lan hori printzipio batzuetatik abiatuta egin dugu, 1900 eta 1976-tik. 1976 garren urtean aprobatu genituen printzipiotan alegia. Gaur, beraz, Kongresuari proposatzen zaion printzipioen adierazpen berriak 1976koa eguneratu nahi du. Baina komeni da ere gogoratzea, testu hartan jaso zela, ela 60ko hamarkadaren hasieratik berritzen eta eraikitzen ari zen unibertso ideologiko eta sindikala. Gaurko ekitaldian beraz, garaiko militantei merezitako aitortza egin nahi diegu. Denborarekin, sensibilitate eta profil berriekin aberestu dugu gure jarduna. Horixe delako erakunde bizi baten ezaugarria. Eiakuriak El Salvadorren erail aurretik, esaten zuen bezala, fideltasun historikoari eusteko, kontua ez da behin eta berriz jardunak errepikatzea. Baizik eta askotan, lehen zinena izateari ustea, zaren hori izaten jarraitu ahal izateko. Horregatik hartu dugu printzipioak eguneratzeko erabakia.
gure praktika eta ikuspegia hizkera berritu batean adierazteko, eta gaur egungo elaren nortasuna hobeto islatzeko. Horregatik, guztiagatik, printzipioen adierazpen hau eguneratu hau oskatu horretik, dokumentu berriko pasarte esanguratsu batzuk azpimarratu nahi genituzke. Bide batez badakizue Kongresuko materialen artean aurki dezakezuela testu osoa. Printzipio berrituetan gure ideologia, gure eredu sindikala eta gure borroka eremuak zehazten dira. Aurretiaz landu izan ditugunez, horietako batzuk bakarrik nabarmenduko ditugu. Elako ordezkaritza anitz batek aurkeztuta. Lehen ordezkaria Mikel Lizarralde izango da. 1976ko printzipioen lanketan parte hartu zuen azpeitiarra. Ela, klase sindikatu abertzalea da. Bere xedea da Euskal Langile klasea batu, antolatu eta defenditzea. Haren eskubide, helburu eta beharrak lehenetsiz. Elak aurre egiten dio pertsonak eta herriak esplotatzen dituen eta gizateriaren beharrizanik funtsezkonei entzungor egiten dien sistema ekonomiko eta sozial bati, kapitalismoari. Elisa Rodríguez, Gasteizko Ariznabarra residentziko langilea eta bertako elako delegatua. Defendemos que emigrar es un derecho humano fundamental y rechazamos cualquier sistema que criminalice o excluya a quienes ejercen ese derecho. Ser un sindicato de clase significa también ser un sindicato acogedor, que reconoce la diversidad de quienes conforman la clase trabajadora, así como dar protagonismo a las personas migrantes en todos los niveles de la organización. Hirugarren ordezkaria Nerea Berrikano da, Natrako langilea eta elako ordezkaria. Sistema heteropatriarkal honetan, nosalpakuntza eta esplotazio bikoitza esartzen zaien emakumei eta esarritako arauetan sartzen ez direnei, elak aldarrikatzen du langile klasearen zinezko defentsiarako beharrezkoa dela sindikatu feminista izatea. Hilaria Bianeke, Gurutze Gorriko langilea eta elako delegatua. ELA es un sindicato totalmente independiente. Esta independencia tiene por objeto garantizar su capacidad para confrontar las injusticias laborales y sociales. Esta autonomía incluye su definición ideológica, estratégica y organizativa. Es igualmente independiente de cualquier partido político, entidad o institución ajena al sindicato. Y para que esta independencia sea efectiva, ELA sostiene un modelo económico basado en las aportaciones de sus afiliados y afiliadas, necesario para enfrentar las presiones del capital, de las empresas y de las instituciones políticas. Gora Palestina libre. Hurrengoa, Cristina Ortiz de Ginea izango da, elako Gasteizko abokatua. ELAK errepublika izango den
Euskal Herri burujabe baten alde egingo du. Non gaur banatuta dauden lurrandeek bat egiteko aukera izango duten, herritarrek adierazitako borondate demokratikoa aintzat hartuz. Elak Euskal Herri euskalduna du helburu eta lanean ari da herritarrak zein instituzioak euskalduntzeko. Euskara herrialdeko ohiko hizkuntza bihurtu arte. Ikus molde honekin bat, euskara sindikatuko hizkuntza nagusia da ere. Víctor Castañares, Herriberako Guardian enpresako langilea eta ELako delegatu. ELA defiende la autonomía colectiva como el derecho de las sociedades a autoorganizarse y a tomar decisiones sobre los asuntos que les afectan, sin injerencias externas, ya sean de gobiernos o de entidades privadas. Basándose en este principio, el sindicato reivindica el derecho de las organizaciones sociales y sindicales a influir en la esfera pública, y en especial en las políticas que afectan directamente a las clases populares. Andoni Balkuende, Ibaizabal Nerbioiko eskualde arduraduna eta Nazio Batzordeko kide gazteena. Elarentzat, estrategikoa da ere, aberastasuna birbanatzeko benetako mekanismoen alde borrokatzea. Baita justizia eta ekitatea sustatzeko zerbitzu eta gizarte babeseko sistemak bermatzearen alde borrokatzea. Oinarrizko alorretan, hala nola, etxebizitza, osasuna, hezkuntza, elikadura, ura, zaintza, energia, garraioa eta komunikazioa. Hori lortzeko, sindikatuak lehenitzeko ditu ongizate egitura publikoak eta kolektiboki kudeatutako beste alternatiba batzuk. Beti ere, herri klasen zerbitzura. Mila esker 7 militante hoi. Urteetan egin duzuen lanagatik eta gaur hemen gurekin aurkezpen honetan parte hartzagatik. Eta orain, printzipioen bozketari hasiera emateko hitza Edurne Iriondori emango dio presidenteari. Mila esker, Xabi. Elaren printzipioen eguneraketa bozkatuko dugu orain, eskua jasoz bozkatuko dugu eta beraz izan txartelak prest. Zenbatzaileak ere, egon zaitezte prest zuen lekuetan mesedez, eta hasiko gara. Baiezko botoak, altxa mesedez txartelak. Bale, ondo? Jaitsi. Ezezko botoak, altxa mesedez txartelak. Bale? Eta txuriak, altxa mesedez txartelak. Ondo? Bale, ondo. Aho batez, elako printzipioen eguneraketa onartua gelditzen da, eta baditugu elako printzipio berrituak. Dute aurrerantzean gure borroka.
Juntos podemos transformar la sociedad y abrir caminos de futuro. Hau ez da amaiera bat, baizik eta gonbidapen bat. Euskal Herri burujabe, feminista, euskaldun, sozialista, anitz eta solidario baten alde lan egiteko. Eskerrik asko. Osondo, bukatu da honekin ekitaldia eta amaitu da ere kongresuko lehen egun hau. Bihar jarraipena emango diogu, baino mesedez, joan aurretik zeinbat orar emango ditugu. Biharko saioa goizeko 9:00 hasiko dugu. Eta aretoan sartu aurretik goizeko 8:30 akreditatu behar dugu. Gaur arratzaldean jadanik iritsi zaigu postara kongresistoi QR-a. Eta bihar mesedez 8:30 QR-a prest ekarri. Gogoan ere izan, biharko materiala, boska papera, opari txartela, eskura izatea. Itzulgailuak izan dituzuenok, mesedez, itzuli, kargatu egin behar dira biharko prest egoteko. Eta berriz esaten dugu, puntualitatea beharrezkoa dela, bihar dugun guztia aurrera ateratzeko. Eta honen bestez, iritsi da atsedena hartzeko unea, gozatu honetaz ere eta zaindu zaitezte. Bihar arte!